Zuloaga eta euskal artisten arteko harremana oso handia izan zen. Nik uste dut bere lana ezautzeko nik uste dut ezautu behar dela, bere harreman artistikoak ezautu egin behar diala, bai Parisen eta baino baita ere Euskal Herrian. Zuloagak hasiera hasieratik eduki zuen trato handia euskal artistekin, eta horren hasiera, nik uste dut jarri daitekela Parisen. Zuloaga Parisea iristen danean, han egiten dituen harreman artistiko onenak, dia o katalanekin, artista katalanak, Rusiñol eta Casas batez ere, eta Euskal Herriko artistekin. Kontutan izan, Zuloaga Parisera iritsi zanean, han bazeon artista euskaldun bat Parisen bizitzen, eta zan Paco Durrio, eta Paco Durrioren babesa jaso zuen Zuloagak hasiera hasieratik, eta hori izan zen bizitza guztiko laguntasuna. Ze artistekin izan zuen harremana ez da bakarrik zirkulo artistiko batian, ibili zialako, baita ere nik uste dut, harreman pertsonaletan ere, lagun onenak artistak izan zituela Zuloagak. Eta horregatik, Parisen ezautu zituen artista batzuek, Euskal Herriko artista batzuek izango dira, Zuloagaren lagunak bizitza guztirako. Horien arteko importanteena Pablo Uranga izan zen. Pablo Uranga Parisen ezautu zuen Zuloagak, Pablo Uranga gasteiztarra izan arren Elgetan, bizi izan, eta orduan, Urre bizi zian baita ere, Elgeta eta Eibar Urre daude, eta Parisen elkar ezautu zianetik hil arte, bion arteko harremana oso oso estua izan zan, lagun izan zian bizitza guztirako. Hor, egin zituen harremanak, Euskal Herriko artistekin Parisen egin zituen harremanak, gero aukera eman zioen Zuloagari, harreman horrekin jarraitzeko, Euskal Herrira etortzen danean eta Euskal Herrian, lan artistiko batzuek egin nahi dituenean. Adibidez, aurrenengo erakusketa, Euskal Herrian egin zuen aurrenengo erakusketa, Manuel Losadarekin egin zuen Bilbon, 1891an, galeria batian, eta nik uste dut horrek, ate asko ireki zizkiola Zuloagari Bilbon, bai bezero aldetik, baina baita ere harreman artistikoak egin ahal izateko. Manuel Losada Parisen ezautu arren, Losada berehala bueltatu zen Euskal Herrira, Bilbora, bere jaioterrira, eta Zuloaga eta Losadaren arteko harremana ere bizitza guztirako izan zan. Gero batez ere Losadak, Bilboko Arte Ederren Museoko zuzendari egindako urteetan beti izan zuen Zuloagaren laguntza aholkulari lanetan Parisen bizi zalako, eta gaur egun Bilboko Arte Ederren Museoan ikusten ditugun artelan asko, Zuloagaren bitartekaritzari esker lortu zian museorako. Eta dudik gabe hori izan zen posible, Manuel Losadarekin izan zuen harremanei esker, ezta? Horrek baita ere, zabaldu zion beste harreman mota bat, eta da, Manuel Losada garai hartan, beste artista batzuekin talde txiki bat osatu zuten arte modernoa bultzatzeko, Euskal Herrian, eta antolatzen hasi zian, arte modernoko aurrenengo erakusketak. Erakusketa pixkat, ausartak zian, kontutan izan, garai horretan arte modernoa ez zela ondo hartzen, Euskal Herrian eta Bilbon, eta horregatik, ausartak zian erakusketa hauek, izena zuten arte modernoko erakusketak, egin zian 10, 1900 eta 1910 bitarte horretan, eta bultzatzaileak izan zian, Losada, Guiart, Adolfo Guiart, eta Darío de Regoyos. Hiru horiek izan zian, pixkat, arte modernoa bultzatu zutena, Bilbon. Eta Zuloagaren parte hartzea ere, ugaria izan zan, baina batez ere Zuloagaren, rola modu batea edo bestea izan zan, Parisko artista batzuek, erakusketa horietan parte hartzeko erraztea edo harremanak izatea edo horrelako zerbait, ez? Adibidez, gu badakigu Emil Bernardek parte hartu zuela erakusketa horretan, Zuloagari esker, eta, horregatik egiten zuen Zuloagak beti zubi lan bat Euskal Herriko artistak eta Parisko artisten artean. Kontutan izan baita ere, Parisko modernitatea izan zala eredu Euskal Herriko, artista modernoentzat. Harreman pertsonal horiek ere, edo harreman artistiko pertsonal horiek ere, aukera eman zioen Zuloagari egiteko aurrenengo lanak Euskal Herrian. Kontserbatzen dituen aurrenengo lanak izango zian seguraski, edo dia, Kurdin Kluberako egindako lanak, ez? Kurdin Klub zan, Bilboko aberatsen semeak zuten klub bat mozkortzeko. Osea, azkenean Kurdin, bilbotar hizkuntza hartan behintzat izena zun, zan hitza, erabiltzen zan hitza, mozkorra esateko, ezta? Eta klub hori dekoratzeko, eskatu zioen Zuloagari kuadro bat egin zezan, eta baita ere Losadari, hormak, dekoratu zitzaten bion artean, ezta? Eta El Amanecer izeneko kuadroa, hor justu gau pasa bat, irudikatzen dana. Kuadro hori Zuloagak, pintatu zuen Kurdin Klub horretarako, ezta? Eta horrekin batea lotu behar da baita ere Zuloagak izan zuen aurrenengo enkargua Euskal Herrian, eta zan Bermioko kasinoko, hormak pintatzea. Hori Pablo Urangarekin batea egin zuen, bion arteko, lan bat izan zan, eta nahiz eta gaur egun oso kaltetuta egon, ze 1983ko, laurogeita hiruko, barkatu, uholdeak, kasinoa ja suntzitu, oso gauza gutxi gelditzen dira, kolaborazioarenak, ezta? Zuloaga eta Urangaren kolaborazioarenak, baino, aukera ematen dio, pixkat ikusteko nola Zuloaga integratzen zan, Euskal Herriko artisten zirkulo horretan edo harreman horretan. Gero, etorri zan baita ere, urte batzuen beranduago, 1911an, Euskal Artisten Elkartea fundatu zanean, Zuloagaren gogua elkarte horretan sartzeko. Beste artista askoekin batea, artistak, pentsatzen zuten, arte modernoa bultzatzeko elkartu egin behar zutela, banaka ezin dala ezer egin eta orduan horregatik osatu nahi izan zuten elkarte bat. Ze artista bakarrik daonean, eta ez ulertua danean, hau da, gizarte osoa kontra dakanean, oso zaila du aurrea egitea. Eta horregatik, askotan egokiagoa izaten da, elkartzea. Eta horregatik erabaki zuten elkarte hau fundatzea Bilbon 1911garren urtean, eta tartean zeuden, gero Euskal Herriko artista oso ezagunak bihurtu zianak, ez? Aurelio Arteta, edo Arruetarrak, edo Regoyos bera, Losada bera. Aukera eman zion Zuloagari, pixkat istutzeko berriz ere, harremanak Bilbokin, eta hain zuzen 1915garren urtean, artisten elkarte honek, aurrenengo erakusketa egin zuenean, Bilbon, ze elkarte horrek erabaki zuen, areto bat, zabaltzea arte modernoa erakusteko, eskatu zioten Zuloagari egitea aurrenengo erakusketa. Zuloagak esan zuen ezetz, berari ez zegokiola paper hori, eta urte hartan edo hil zan, Dario Regoyosei eskaini zioten aurrenengo erakusketa. Beraz, Zuloagak egin zuen bigarren erakusketa. Erakusketa horretan, Bilboko gizarteak erabaki zuen, idea bat eduki zuten, dudik gabe egon zian hor, ekimena bultzatu zuten batzuek, baina orokorrian Bilboko gizarteari, bururatu zitzaion, Zuloagari erostea kuadro bat, Bilboko Arte Ederren Museoan, eokitzeko. Beraiek nahi zuen Zuloagaren kuadro bat eokitzea Bilboko museoan. Eta orduan, egin zuten horrelako herri ekimen bat, ez? Askotan gaur egun pentsatzen dugu herri ekimenak guk asmatu ditxeula, baina ja 1915garren urtean egiten zian horrelako ekimenak, herri ekimenak dirua bildu, pixkanaka, pixkanaka, bakoitzak ahal zuena, bakoitzak baldin bazuen, ahal baldin bazun, peseta bat eta beste batzuek, gehiago, diru hori bildu, Zuloagari, kuadroa erosi, eta kuadro hori, Bilboko Arte Ederren Museoan, sartu zuten, ez? Hain zuzen, Zuloagak, kuadro hori, museora eraman zutenean, erabaki zuen beste bat oparitzea museoak bat eoki beharrean, bi eokitzeko. Eta baita ere, Zuloagak erabaki zuen diru horrekin, Bilboko gizarte horrek emandako diru horrekin kuadroa erosteko, Eibarko, Zumaiko eta Bilboko pobrei ematea diru hori, ez zuen berak jaso. Beraz, harreman hori oso estua izan zan, oso gainera, omenaldi moduko bat izan zan, batez ere, Zuloagak arazoak zituelako, arte ofizial, Madrilko arte ofizialarekin, eta ez zioten, ez zizkioten onartzen hainbat gauza. Orduan, Bilboko gizarteak nahi zuen esan, beraiek madrildar gizartea baino modernoagoa zela, eta orduan arte modernoa ulertzen zuela erosi egingo ziotela kuadro bat Zuloagari eta sartuko zutela beraien museoan, ez? Kontutan izan museo hura ez zala arte modernoko museo bat, baizik eta arte tradizionaleko museo bat. Baina nahi zuten Zuloagaren kuadro bat eoki han. Horregatik, 1919garren urtean ere, berriz ere Bilbon, ospatu zanean nazioarteko, erakusketa handi eta zabal bat, Zuloaga, konbidatu zuten, areto berezi batzuek, jartzea, eta areto berezi horietan, Zuloaga sartu zituen, kuadro asko, eta Zuloaga bihurtu zen pixkat erakusketa hartako protagonista, eta hori bai izan zala behin betiko omenaldi bat, Euskal Herriko hiri handienak Bilbon garai hartan eskaini ziona, zerari, Zuloagari. Hain zuzen, omenaldiak egin zizkioten, omenaldi bat egin zioten, horrelako bazkari, afari edo merienda bat egin zuten Artxandan, Artxandako kasinoan, garai hartako kasinoan, eta omenaldi moduan ulertu zuten guztiek ze, ordura arte, Zuloagak ez zuen eoki erakusketa ofizialik eta ez zuen eokiko Madriden 1926 arte. Beraz, 1919an oraindik, Zuloagari, zor zioten omenaldi bat, ze, Zuloaga Europa guztian edo mundu guztian hobeto esanda ja zan pintore oso ezaguna eta gaina aspalditik, eta 1919 izango da igual bere garai pixkat importanteena ja Estatu Batuetan erakusketa egin zuelako eta Estatu Batuetatik bueltan zetorrelako, artista ospetsu izaten. Baina oraindik Madriden, ez zuten horrenbeste onartzen. Harreman horiek jarraitu zuten, beti artisten elkartiekin eta harreman pertsonalekin, baina nik uste dut, pixkat azpimarratu behar dan beste zerbait da baita ere, Zuloagak izan zuen, begirunea eta baita ere bultzatzaile lana artista gazteekin. Artista gaztiak, aholku eske etortzen zian, Zuloagarengana eta askotan, Zuloagak artista gazte hauen, hasierako urtiak, oso zailak izaten zianak beraientzat eta babestu egiten zituen, bai bere izenaren bitartez, bere gomendioen bitartez, erakusketak egin ahal izateko, baina baita ere askotan, materialak eskainita, materialak esan nahi dut pintatzeko, kontutan izan behar deu Zuloagaren semiak, zabaldu zuela baita ere, horrelako pintura, fabrika bat, eta orduan material horiek eskaintzen zizkieten, artista gazteei, lana egin ahal izateko, ez? Batez ere, badazkau horrelako lekukotasun batzuek artista gazteei laguntzen inguruan, eta da, adibidez, Jose Benito Bikandi, artista ondarrutarrari nola, erraztu egin zion eta gomendatu egin zuen, artisten elkartien artean bere izena, erakusketak egin ahal izateko, ezta? Eta gero beste lekukotasun interesgarri bat baita ere da, Narkis Balenciagarekin izan zuena, Narkis Balenciaga zan Arruako pintore bat, eta normalean pertsona gaixo bat zan, eta nola, babestu egin zuen, materialak eskainita, aholkuak eskainita, eta, beti oso eskertuta egon zan Balenciaga, askotan, irakurtzen dugu Ameriketatik bialdutako, ze Ameriketan hil zan Balenciaga, eta Ameriketatik bialdutako gutunetan, beti esaten dio Zuloagari eskertu egiten diola berak emandako, babesa, Badakigu antzeko zerbait ere egin zuela Flores Caperochipirekin, Mauricio Flores Caperochipirekin, artista zarauztarrarekin, bere hasierako garaietan, oso eskertuta egon zan, batez ere materiala eskaintzen zietelako, pinturak eta abar, oleo pinturak eta abar, pintatu ahal izateko.